Kaixo, lesaman gaude Santa, Juan Blas eta Isabelen etxean. Eta Juan Blaseri entrevista bat egingo diogu. Santak 84 urte ditu, eta Juan Blasek 75. Isabel Juan Blasen emazte gaia da, eta Santa Juan Blasen ama. ¿Qué anda? ¿Qué anda? Bai. Orokorrean nola aldatu da herria? Hasi indiez etxeak eta jentia, eta... Ostean, etxeak asko inturbarriek. Nola joaten zineten herri batetik bestera? Oinez, bizikletan edo trenean. Hemetik Bilborantza trenean, Larrotzuantza bizikletan. Eta ez zeuden Edo autobusa? oinez. Autobusa? Autobusa Unturartean ez da egon. Zer egiten zenuten asteburuan? Mesara joan. Da gero, egurdien, arrastien, hortik, Larrautzure edo, Zamudiura edo, hola. Bizikletaz? Bizikletan edo, oiez, segun. Segun, zelan, pentsetan gendu joatia? Mesa zen obligatorio. Kasik. Obligatorio, bai, kasi. Ostean apunteta. Nolakoak ziren herriko jaiak? Beste herri batzutako mokoak, romerie eta pelota partiduek, edo jantza, aurruskulariek edo lan, eta Mesia sagradu da. Joan behar zestezan. Eta neskekin egoten zineten? Kea, aparte, pekau. Eso es pekau. Ordu sasoian, gero ja ez, bai, 14-15 urteaz, bakotxa bere lekutik. Nolakoa zen eskola? Eskolak oindau konbio badauz, zarrak, plaza onduan. Goien, alderri beten mutilek eta bestian eskak. Txikiek bian da neusi txoa goien. Eta irakasleak? Irakaslea bat ona, bai, txikiena ona izan zen, nik eukin euena. Da goien onzan beste bat, bueno, emoteuen pasaporte. Lotu bari. Patioak zeuden? Patioak. Izena? Izena? Izena Don Eduardo, fresko. Da bestia izan zen Don Dioniso Redondo. Eta patioak zeuden? Patioak. Zelan da? Denbora libre. Denbora libre. Jolastiko da. Ordu erdi. 11-tatik 11-tertara. Boxean, arrastien bat. Ya saben que me estáis haciendo. Azterketak eta liburuak nolakoak ziren? Liburua bat. Hazitak hau artean. Enciklopedia. Handik iten gendu da, gero katezismoa bai, katezismoa hori hasi zazpitu urteak, da 14 urte artean segidu katezismoa egin bestera. Elixara edo abadia tortuzan eskolara edo gau elixara. Gano behaztu zan. Azterketak? Azterketak lanak etzerako egun du. Arian, bai, askoz, pitiuet. Liburu. Zertara eta zerekin jolasten zenuten kalea. Iturrietara, gero txapatara bai, trompiara bai, gero tirago makaz, hortik bazutik edo txoriri butaten harriek, bestik ez. Zer jutzun tirago makaz? Tirago makaz bat zer jutzun? Tirago makaz baten, paseoskun, ibilgitzenan herrien, ez zar bat onzan da kristalak apurtan. Kateako hiru, dekenduzko zen
tiragomak. Gero piusen, ayuntamientuen danak guzteko muen, karga bat indean piusen, eminen. Ekus nien herriek, erango armi eukidun. Hola guguzen. Nola ospatzen zenituzten gabonak? Etxean, familioen, da eta nipaz esango zu, orduen gauz asko zanoten, gauz egitxo eta zan jateko. Asak edo koniflora edo langoa, eta okela pituen, eta turroia eta aurrera. Eta zer ekartzen zuen olentxerok? Olentxero ziuen existitan. Erregianak izitezien. Zapatillo batzuk edo arkondara bat edo lango gauzen. Juguetiak eta, pentsu ez. Nola laguntzen zenuen etxean? Errekatu ekein, gero pitu eta azte zintzenean, soloko biharrak egiten lagundu, bedarra bai edo soloko gauzek egin, Historia politen bat dago Lezama herriari buruz? Historia bat okite horien alkateak eta abadiak. Abadiak imitu zen munarriek, alkateak egiten joatezan da apurtu itezen. Horari egiten ziren, txakurretak hartu muen. Batak emini besteak apurtu, batak emini besteak apurtu. Non izitezan? Non izaten zan? Elisean bitartean da abadian etzean eurrian otezan landia izin zen, bedarra. Hankotxa sartuzteko abadiak emitu zen munarriek eta alkatea joan da apurtu itezen. Hor txebilte ziren, beti bata bestia gerran. No bezi duen. Unizenak abadian eta abadia izin zen Don Pedro Artabe. Eta bestian alkatea izin zen Marciano Intxorzo. Noiz bizitzen zen hobetu, lehen ala orain? Kontuztego. Lehen behondo, baina oinu beto. Zer dago zu? Eskerrik asko Juan Blas eta Santa. Eskerrik asko. Ez da, bebai zurik ez. Bueno, agur. Agur. Hala, ondo. Argizitu. Hala, agur. Bueno. Ya. ¿Quieres que abriera yo o qué? A ver si aprobáis ahora. Bueno.